Egun on guztioi, espero dut aste bikaina pasa duzuela. Ona, asteontako 6 berriak eta berri horiek eta gero, sorpresa bat. Berriak etxe bizitzen gaiaren inguruan berriz ere. Martxoak batetik goiti, etxe bizitza turistikoen jabeek alokatzen duten etxe bizitzaren antzeko bizileku bat jarri beharko dute iraupen luzerako merkatuan. 24 ezberdin unkituak dira. Hendaiako Kaneta auzoan etxegabeko pertsona bat hilik atxemana izan da. Gizona 1977 urtean jaio zen, 56 urte zituen. Frantziar polizia eramaten ari den inkestaren arabera arrazoi naturalengandik hilda. Ez zuen bortitzkeria arrastorik. Tren istripu larria izan da Grezian, merkataritza tren batek eta bidaiari tren batek elkarren aurka talka egin dute. Oraingoz 43 hildako daude eta erreskate taldeek bilaketak segitzen dituzte. 350 pertsona zihoazen trenean ikasleak gehien bat. Gerald Darmanin, Frantziar barne ministroa, bera, berriz ere, Kaledonia berrian izanen da igandera arte. Kaledonia berriko independentistekin negoziatzeko. Independentistek indarrak haien artean batzea erabaki zuten lehengo asteburuan. Ez duzue amesten, Gaztea sarietan Erramun Martekorenak altxatu du urteko kantu onenaren saria 80 urterekin. Saria lehengo urtean Zetak taldearekin batera egin zuen herri urratseko kantuagatik izan da. Kantuak itzulera izena du. Aste honetako berri bitxia Baionan gertatu da. Izurde bat agertu da asteazken honetan Baionan bertan Santispirituko zubia eta Zubigorriaren artean. Agerpen diskretoak egin baditu ere, posible da honen irudiak aurkitzea sareetan. Mil esker guztioi, Sixpackeko berriak modu sakonago batean landuak entzun nahi balin badituzue, aukera izanen duzue astelenero heldu den astelenetik goiti. Berri gehiago, fite!